Jatordua arazo handia da haur eta guraso askorentzat, batez ere barazkiak, lekaleak, arraina eta fruta baldin badaude. Ia erdiek ez dituzte horiek inoiz probatu. Gutxi eta beti gauza bera jaten dutenak dira jatun txarrak, eta horri aurre egiten ez badiogu, obesitatea, hiperkolesterolemia edo burdin falta eduki dezakete, ondorioz haurrek zailtasunak izan ditzakete ikasterakoan. Euskadin 55.000 haur jatun txarrak dira, hau da 27%. Hala ere, estatuko daturik onena da, 47%koa baita bataz bestekoa. Barazkiak, fruita, okela, arraina dena gustatzen zaie. Ezin deuela esan, hau ez du gure. Batzutan igual denbora falta dela eta, ematen dizkiozu, igual potitoak edo horrelako janari prestatu da. Gurasoen 80% diote haserretu egiten direla aurrek gaizki jaten dutenean eta jan dezaten umeek nahi dutena egiten dutela. No nos llevan a acabar con el problema, sino todo lo contrario. Adituena buruz, umeei ondo jaten irakatzi behar zaio. Eta horretarako pazientzia eta irmotasuna izatea gomendatu diete adituek gurasoei. Horrez gain gogoratu diete eredu izan behar dutela.